Rafael Cristóbal Naz, sendagilea psikiatra. Eta Ginebran haur munduan lanez ibiltzen. Eta momentu honetan, arimentin hau aholkulari moduan edo halakoren bat. Eta badakizu, sortu dugu mintegi bat. Guraso mintegi bat. Segaitik gurasoen mintegi bat. Momentu honetan, familiak laguntzaren beharra dukielako. Segaitik, dauz arrazoi asko, ez da? Baina ez dago, idea batzuk ez dagoz klaru, gero hainbeste teoria dauz, gero beste aldetik hori beharrezkoa da. Momentu honetan, gu gizonezkoa sartu gara aurren heziketan, eta baita be, hemen ama gazteak eta guraso gazteak hainbeste aurrak ez da ikusi, eta euren gurasoak jakituria galdu da bielako. Mintegin gaia, zer dan aur bat? Zerakoa dan beren garapena? Zein dan aurren seinaleak? Zentzu dira giltzak edo klabeak ezaugarri horrek edo klabe edo seinale horrek jakiteko zer euren esan nahia edo destifratzeko. Hau bukatzeko baita be zer dan arimendi, zein dan ikastola, zein dan eskola, behabinte den arimendi, eta ze modura gurasoak eta irakasleak alkarganatu daro batera joateko. Hori izango da gure gaia.